no planet blah. Blah, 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 blah. Klika, klima eta natura krisia. Albisteak. Kaixo entzule, zer moduz? Hemen gara berriro beste aste batez, baina lehenengo badakizu azken asteotako albisteak. Natura kontserbatzeko eta leheneratzeko finantzaketa marko global bat adostu dute Erroman bioaniztasunari buruzko COP 16aren bigarren konferentzian. Ez dute eman akordioari buruzko daturik, baina 2022ko biltzarrean onartu zuten Kunming-Montreal marko globalaren arabera sinatzaileek konpromisoa hartu zuten 2030erako 200.000 milioi dolar mugitzeko bioaniztasuna babesteko. Autogintza babesteko neurriak proposatu ditu Europako Batzordeak. Autogintzaren ekintza plana aurkeztu du. Txinako auto elektrikoen lehia eta HABetako muga zergen mehatxua ikusita. Besteak beste, CO2 emisioen helburuak betetzen ez zituzten enpresei beste 3 urte emateko araua malgutu nahi du. Otso batek artalde bati eraso egin dio Bardozen. Martxoaren 2an eta 3an izan ziren erasoak. Pirinio Atlantikoko prefekturak ziurtatu du otsoak atakatu dituela eta kalte ordainak emateko eskariak irekiko dituztela esan du. Barakaldoko Lutxana auzoko herritarrek mobilizazioei ekingo diete berriro, Oxinorteren zaraten kontra. Auzokideak iazko abuztutik ari dira protestan. 3 hilabetez gauez ixteko zigorra ezarri zion udalak, baina neurria ez da gauzatu. Ekologistak Martxan taldeak salatu du galarazi egin dietela Arabako batzar nagusietan agerraldi bat egitea. Biokompost de Araba aldi baterako enpresa elkarteak ingurumenean zer eragin duen azaltzeko eskatu zuten agerraldia. Ba horiek azken 15 aldi honetako lerroburu nagusiak eta orain bestelakoak. Gaur Kinka podcastean, ekotopaketak. Trantsizio ekosoziala hobeto bizitzeko eta kolektiboki antolatzeko. Albiste gehiago Kinkaren buletinean. Eman izena berria.eus atarian eta jaso ingurumen gaiei buruzko azken albisteen berri zure posta elektronikoan. Kinkatik kinkara. Kaixo, Oli, zer moduz? Aupa, Nagore, ondo, eta zu? Ondo, baita ere. Ba, dena zuzen badago, goazen mamira, ezta? Ze terminori buruz arituko gara gaur? Ba, gaurkoan ur aztarnaz ariko gara. Ur aztarnaz, ondo. Gogoan dut karbono aztarnaz ere aritu ginela, baina ez nekien ur aztarna ere bazegoenik. Azaldu beraz, Nagore, zer da ur aztarna? Ba, karbono aztarnaren antzera, ingurumen adierazle bada ur aztarna, zehazki kontsumo edo zerbitzu ondasun baten ekoizpen kate osoan erabiltzen den ur gezaren bolumena neurtzen du. Antzerako orduan, bai. Ur gezaren bolumena da orduan, ur aztarnarekin neurtzen dena. Hori da, eta pasa den atalean hidrogenoaren kolorez aritu ginela Oli, ur aztarnaren kasuan ere badira kolore ugari. Ui, a ze hiztegi koloretsua gelditzen ari zaizkigun. Ba bai, ur aztarnaren kasuan Water Footprint Network erakundeak edo euskaraz ur aztarnaren sareak izendatu ditu koloreka eta hiru bereizi ditu. Ui, zeintzuk? Ba, lehenik berde etiketa ezarri diotena dago, finean euri ura da, lurrean eta lurrazpian, sustraien artean adibidez, gordeta gelditzen dena, eta ondoren, ba, lurruntzen edo transpiratzen dena, edota landarei gehitzen zaiena. Ados, ur aztarna berdearekin beraz, euri ura lotu beharko dugu nagusiki. Hori da, eta bigarrena Oli ur aztarna urdina. Lur gaineko edo lur azpiko baliabide hidrikoetatik datorren ura da, industrian edota etxeetan erabili ohi dugun ur kontsumoaren aztarna adibidez urdina izango litzateke. Baliabide hidrikoetatik eratortzen den ura da orduan eta etiketa urdina darama. Hau da, ur aztarna berdetik konparaketa txiki bat edo egiteko naturalki edo naturatik eratortzen ez den ura izango litzateke, ezta? Hori da, eta azkenik bukatzeko ur aztarna grisa. Ekoizpen prozesu askotarikoetan kutsatzen den ura diluitzeko behar den ur fresko kopurua da. Kutsatuta dagoen ura diluitzeko erabiltzen den ura, hortaz? Hori da. Oso ongi, Nagore, ba, gaurkoan aurrekoan bezala koloreekin jarraitu dugu eta beste gauza berri bat ikasi dugu, beraz, eskerrik asko. Trantsizio ekosoziala hobeto bizitzeko. Lelo horren pean antolatu ditu Jauzi Ekosoziala mugimenduak bigarren ekotopaketa jardunaldiak. Duela 3 urte egin zituzten lehenengoak, 2022an, jauzi bera oraindik osatu gabe zegoela. Borroka ekosozialaren inguruan ari ziren taldeen jarduna artikulatzeko asmoz. Eta horrela sortu zen lehen jardunaldi horien harira. Orain bigarrenez bilduko dira molde horretan, Arrasaten, Gipuzkoan, martxoaren 28an eta 29an. Bertan izango da Hodei Rodriguez, adeitasun osoz hartu du berriaren deia jauziko kideak, eta topaldiaren nondik norakoak xeheki kontatu ditu. Horretan sakondu aurretik baina jauzi bera zertan den azaldu du lehenik. Kurtso honetan joan izan gara eskualde desberdinetan aurkezpenak egiten eta eskualdetako taldeak eratzen, eta gero kurtso honetarako hiru lan lerro edo planteatu genituen, garraioa, industria eta turismoa, eta bueno, ibili gara horiek nolabait lantzen, bereziki egia da garraioa landu dugula kurtso honen lehen parte honetan, mobilizazioak egin genituen deskontzu bat mantendu zitezen, eskualde batzuetan garraio publikoa hobetzeko mobilizazioak ere egin ditugu, eta orain ekotopaketetan, hiru lan ildo hauek ere islatuko ditugu bertan. Izan ere, esan bezala urteak igaro dira lehen mugarri hartatik. Eta ordutik bilakaera nabarmena izan du mugimenduak. Ekotopaketatik bide luzea izan zen, jauzi eragile moduan osatu arte. Lehenengo hainbat kanpaina egin genituen, baina oraindik eragile moduan osatuta egon gabe, gero urte luzeko barne prozesu bat, eztabaida prozesu bat eman genuen, eta azkenik ja jauzi ekosoziala planteatu genuen. Eta orduan jauziko kidego bat nahiko anitza da, badago jendea, batzuk bai gatoz lehenagotik, mugimendu ekologista parte hartzetik, beste batzuk orain batu dira mugimendu ekologistara, eta geografikoki ere puntu desberdinetan kokatuta gaude, batzuk bai Iruñerria, Donostialdea, Debagoiena, Bilbo, Uribe Kosta, eskualde, Euskal Herri mailako eskualde desberdinetan. Lehen aldian bezala, solasaldi ugari eta askotarikoak antolatu dituzte. Hautazkoak dira horietako batzuk, eta guztiei zuzenduak beste batzuk. Horiez gain badira aisialdirako beste zenbait proposamen ere, bertsoaldiak eta kontzertuak besteak beste. Guk solasaldiei erreparatuko diegu, horietan hizpide izango dituzten gaiei eta aferei. 1. Gazte antolakuntza. Gazteek klima eta natura krisian jokatzen duten rol ezinbestekoaz jabetzeko eta sektore hori mobilizatzeko Rodriguezen hitzetan. Guk uste gazteen rola erabat ezinbestekoa dela, izan ere, krisi ekologikoa beti hamarkada batzuen atzerapenarekin ematen denez, ez? Azkenean orain egiten dugunak, klima larrialdiaren bidez, hemendik agian 20 urtera edo izango du eragina, ez? Orduan, orain bizitzen ari garena duela 20 urte gertatutakoaren ondorioa eta horrela etengabe, ez? Beraz uste dugu gazteak direnez, ba, bizitza luzeena daukaten horiek, eurek izan daitezkeela, ba, ondorio ekologiko larrienak sufritu ditzaketenak. Orduan uste dugu ezinbestekoa dela sektore hori ere mobilizatzea eta hori da Jauziren helburu nagusietako bat. Horregatik uste genuen importante zela ekotopaketan ere, ba, gazte ahotsak esplizituki bertan egotea. 2018, 2019an olatu potente bat egon zen, Fridays for Future delako hori edo eskoletako greben ingurukoak eta bueno, momentuan indar handia eduki zuen, baina gero badirudi hori hein handi baten desinflatu egin dela edo berantza joan dela, eta horregatik, bueno, bertan parte hartzen duen kide bat eraman nahi genuen apur bat azaltzeko, ba hori bat, zelantzekoa izan den mugimenduaren bilakaera, zergatik uste duten momentu horretik aurrera ez duela hain mobilizazio indartsurik lortu edo beherakada hori izan duela. Orduan, eta hausnarketa hori egiteko eramango dugu, ba, hori, Fridays for Future Bilboko kide bat. 2. Lurra. Nekazaritza, produkzio ereduak, kalteak, lan baldintza prekarioak eta abar izango dituzte solasgai. Nekazaritza ekologikoago eta sozialago bat helburu. Guk uste dugu egia da, aurtengo Jauziren lan ildoen artean egon ez arren guk ikusten genuen ezinbestekoa nekazaritza eta lurra lantzearen gaia mahai gainean ipintzea, ba, bueno, askotan ahaztutako zeozer delako, eta gure ustez ezinbestekoa da horretan fokoa ipintzea, produkzio oinarrizkoena delako. Guk egunero jan egin behar dugu, agian beste kontsumo era batzuk ez diren behar, ezta, baina jatea ezinbestekoa, eta nahi genuen ipini fokoa, ba, gaur egun zelako elikagai produkzioa den nagusi, horrek dakartzan kalteak, eta gero ere mahai gainean nahi genuen zelan gizarteko hainbat sektore, bai nekazariak, baina baita ere kontsumitzaileak antolatzen ari diren, ba, beste elikadura eredu baten alde, ez? Elikadura subirautza eta agroekologiaren alde. Orduan, hori nahiko dugu adierazi, ba, alde batik zein den gaur egungo eredua, horrek dakartzan ondorioak, eta zelan eman ahal diogun honi buelta ekologikoagoa den nekazaritza eredua, baina baita ere sozialagoa den nekazaritza eredu baterantz joateko, ez? Izan ere, ba, gure nekazarien eta abeltzainen lan baldintzak gero eta kaskarragoak dira gaur egungo ereduan. 3. Mugikortasuna. Edo antolatzaileek azpimarratu bezala mugikortasun kapitalista. Rodriguezen ustez, abizen horrekin bakarrik ulertu baitaiteke egungo mugikortasuna. Uste duguna da, gaur egungo mugikortasun eredua dela, klima larrialdia bultzatzen ari den sektore nagusia. Gaur egun Euskal Herrian hori baita garraioa da berotegi efektuko gasen emisio gehien dituen sektorea, eta ikusten dugu gainera azkenengo urteetan handituz doazela etengabe isuri hauek. 90garren hamarkadatik bikoiztu egin da garraio hori lotutako berotegi efektuko gasen isuria, eta orduan uste dugu hor erabateko aldaketa sakon bat behar dugula gure mugikortasun eredu kapitalista eta kapitalistatik aldentzeko, eta bueno, beste mugikortasun eredu jasangarriago eta sozial baterantzago bidean. 4. Industria. Euskal Herrian izan duen garapena, sektore kutsagarri gisa dituen erronka nagusiak, desazkunde industriala, ereduak eta beste izango dituzte mintzagai. Euskal Herria historikoki nazio industriala izan da, ez? Eta hori bereziki, ba, bueno, bigarren industrializazioaren ostean, ba, era argiago batean bizi izan genuen, ez? Baina egia da industria osoa eraldaketa oso sakonetan dagoela. Orduan alde batetik hausnartuko dugu zein den industriaren etorkizuna, horrek zelan eragin diezaiokeen Euskal Herriari eta langileei ere, eta gero ere, ba, bueno, badakigu industria dela ere gizarteko sektore kutsakorrenetako bat, eta beraz ezinbestekoa dela hau goitik behera eraldatzea, ez? Eta era handi baten desazkunde industrial bat behar duguna. Orduan ere, saiatuko gara planteatzen hor ze eredu izan daitekeen, egokia industria hori eraldatzeko, beti ere langileak zentroan kokatuz eta langileen boterea eta ongizatea handituz. 5. Porlanomania. Kasu honetan, txango formatuan helduko diote gaiari. Ingurura begiratu eta porlanaren filosofiaren atzean dagoen negozioaz hitz egingo dute. Hori, ba, justo hor Debagoienan kokatu ditugunez ekotopaketak, hor, ba, bueno, eskualde horretako den edonork, edo hori bisitatzen duen edonork, ikusi dezake hor zelan, garraio azpiegitura erraldoia dauden, noski porlanez egindako garraio azpiegitura erraldoiak, eta beraz, txango horren bidez nahi ditugu azpiegitura hauek ikustarazi, ba, hor dago AZT-a, hor dago ere, autobidea, Eibar-Gasteiz autopista, horiek ikusi nahi ditugu, ba, horrek lurraldean eduki dituen ondorioak, aztertu nahi dugu ere zergatik porlanen produkzio orokorrak ingurumenean dituen kalteak, Izan ere, ba, bueno, mundu mailako berotegi efektuko gasen ia 5% baino gehiago porlanaren produkzioak dakar, ez? Aztertu nahi dugu ere zergatik eraikuntza sektoreek hainbesterainoko botere ekonomiko eta politikoa daukaten gure herrialdean eta zelan botere ekonomiko hori botere politikoa bihurtzen duten, ez? Zelan lortzen duten, ba, garraio politikoetan adibidez hainbesterainoko garrantzia izatea azpiegitura handiek, eta azkenik ere ezagutu nahi dugu, ba, bueno, Debagoiena azpiegitura hauen inguruan edo egon diren borroka historikoak, ba, ezagutzeko aukera bat izango da ere txango hori. Eta bueno, aldi berean, ba, bueno, Arrasate inguruko mendiak ere ezagutzeko eta, ba, natura, hor inguruko natura ikusteko aukera. 6. Turismoaren ondorioak. Euskal Herritik ez ezik Aragotik ere behatuko diote aferari. Eta zenbait esperientzia gertutik ezagutzeko aukera ere emango dute. Gu ikusten duguna da, ja gurean hasi garela, ez da turismoaren ondorioak bizitzen, ba, bereziki, bueno, Donostiaren kasua da argiena, baina, bueno, beste inguru batzuetara ere ailegatzen ari da, ba, Baztan, Bilbo ingurua ere bai. Eta ikusten duguna, bueno, ba, nahiko nabariak direla eta hasi direla dagoeneko mobilizazioak turismoaren ondorio sozialak salatzeko, ez, ba, hainbat etxebizitza sindikatu hasi dira ekimenak egiten honen harira, edo auzo elkarteak ere hasi dira, ba, bueno, kritikatzen zelan auzoa goitik behera aldatzen duen turismo masibo honek, baina guk jauzitik ikusten dugu garrantzitsua ondorio ekologikoak ere ikustaraztea. Claro, normalean deia edo izan da tourist go home, ez? Askotan planteatzen delako turismoaren eredu honen aurkako borroka, ba, maila lokaletik, jo, turistak gurera datoz eta honek dakartzan ondorioak, ez? Baina guk ere hor mahai gaineratu nahi duguna da Euskal Herriak ere milaka eta milaka turista esportatzen dituela ere beste ingurune batzuetara, horrek leku horietan dakarren kalteekin, ez? Horregatik ekarri nahi izan ditugu ere, ba, leku horietako ahotsak gurera alde batetik Margalida Ramis, Mallorcako COP talde ekologistako bozeramailea, etorri zaigu, ba, azaltzeko hau Mallorcan turismo ereduak zelako ondorioak dituen, eta gero Ana Geranios ekarri dugu, Malagatik, Costa del Soletik gurera, ba, bueno, ere azaltzeko hor turismoak dituen ondorio sozial eta ekologikoa. Baina gero noski ez dugu ahaztu nahi Euskal Herrian ere dituen ondorioak, eta horregatik Donostiako Bizilagunekin elkarteko kideak ere ekarriko ditugu. 7. Orain ez da berandu. Jardunaldiari berari izena ematen dion mahai inguru horretan, egungo garaiari nola erantzun aztertuko dute. Egia da, ba, etorkizunak beltza dirudiela, ez ikusten dugu, ba, bueno, jarraitzen badugu bide honetatik, ba, ondorio ekologiko oso oso larriak bizi ditzakegula, eta horrek gizarte osoan eragin oso larriak eduki ditzakela, baina guk uste dugu oraindik antola gaitezkeela, zoramen hau gelditzeko, eta berez hori da jauziren helburua, eta apur bat ekotopaketa hauek nahi dugu izatea, aukera bat jendearentzako mugimendu ekologistan eta bereziki jauzin parte har dezan, ez? Eta horregatik mahai inguru honi garrantzi handia eman nahi diogu, orain ez da berandu mahai inguruari bertan beste leku batzuetatik esperientzia ekologistak edo eragile ekologistak ekarri nahi izan ditugu, ezagutzeko euren praktika politikoa zein den, ze bide ikusten duten eurek garrantzitsua krisi ekologikoari aurre egiteko, eta saiatzeko gu ere horrengatik ikasten, ez? Izan ere hori da, ekotopaketako helburu nagusietako bat da, bueno, jende gehiagok aurrera pauso ematea eta ekologismoan parte hartzera, animatzera. Oraindik garaiz bat gaude hondamendi ekologikoari buelta emateko. 8. Asanblada. Azkenik asanblada egingo dute azken egunean. Aurrera begira antolatu nahi dituzten ekintzei eta ekimenei buruzko ideiak biltzeko. Honen helburua asanblada ireki bat izatea, ba, jauzi hobeto ezagutu nahi duen jendearentzako, eta bertan gehien bat ideiak bilduko dira, ba, hemendik kurtso amaiera begira egin daitezkeen hurrengo ekimenen inguruan ez? Orain arte jau egon gara oso zentratuta paketak antolatzen, ez? Urte hasieratik hona eta bueno, ba, bertan planteatzeko jendeak ze ekimen ikusten duen egin daitekela hemendik kurtso amaierara arte, eta hori ideia biltzeko eta apur bat eztabaidatzeko eta jendeari erakusteko, ba, bueno, jauzi eragile ireki bat dela eta ba, jendearen parte hartzea bat nahi dugula, jende gehiago parte hartu dezan gurean, benetan horrela indartsuagoak izateko eta norabide aldaketa bat eragin ahal izateko gure gizartean. Horretaz guztiaz taldean hausnartzeko parada izango da beraz hilaren 28an eta 29an Arrasaten. Eta ordurako 2 aste pasatxo falta diren honetan, bertara joateko deia egin du Hodei Rodriguez jauziko kideak. Garai ilunotan kolektiboki antolatzeko. Munduan bizi ditugun garai ilun hauetan, ez? Ba, bueno, badirudi, pues, hori, hondamendi ekologikoa, gerrak, bueno, hainbat faxismoaren gorakada ere, ez ikusten ari garen momentu honetan, garrantzitsua dela gu biltzea, indarrak batzea eta antolatzea era kolektibo baten honi buelta emateko. Eta hori da hain zuzen ere ekotopaketen helburu nagusia. Ba, bueno, honi buelta eman nahi diogu jende ezberdina bertan biltzea, ideia interesgarrien inguruan hausnartzea eta aurrera pauso bat ematea antolakuntza ekologista indartzeko eta honi aurre egin ahal izateko. Itxaropentsu ateratzeko asteburu egokia izango da. Orain kinka eraberrituan baita bonus traka ere. Hurrengo asteartean, Hodei Rodriguez. Kinka, etorkizun bizigarriak irudikatzeko. Agurtzeko garaia da, ur aztarnaz aritu gara hiztegian eta erreportajean aldiz ekotopaketez aritu gara Hodei Rodriguez jauzi ekosoziala mugimenduko kidearekin. Baina dagoeneko badakizu entzule agur esateko kantua falta zaigula. Gaurkoan Blond taldearen 50 kantua. Astebete barru izango duzue gure berri Kinkaren bonus track berezian eta 2 aste barru berriz gaurkoan bezala ohiko erritmoan. Berriaren klima eta natura krisiari buruzko Kinka podcastean. Aio, aio! Zapetapetan, ta milaka du periferietan, zentrora. Piri, pitaka, milaka egonda, suta!